Arkaitz Gano idazleak 2 eleberri argitaratu ditu liburu bakar batean, idatzitakoa bata, existitzen ez dena bestea. Idazleak irakurlea sormenaren parte bihurtzeko ahalegin bat da Silueta izenburua daraman liburu berria. Silueta da hutsune baten inguruan eraikitako novela bat da, hau da ez da novelarik, baina novela horren inguruan idatzitako 31 iruzkin jasotzen ditu liburuak, eta iruzkin edo kritika horietatik abiatuta, eta iruzkin gile bakoitzak egindako spoiler txipiaren edo kontatzen dituen gauzen arabera, irakurleak izango du balizko novela horren ideia halako bat. Orduan bada, bai, irakurlea sormenaren parte bihurtzeko ahalegin bat. Gutxienez 3 edo 4 elizeko hegazkin bat behar du novela batek, eta hau sortu zen hasieran gutizia formal bezala, ez? Zer egin ezabatuko bagenu novelarik espalitz, novela horren inguruko oihartzun edo paratestuen bitartez bakarrik ezagutuko bagenu novela hori. Claro, hori da ideia formal bat, baina ez da aski, ez? Behar duzu beste motor bat hor jarraitzeko, eta orduan hasi nintzen pentsatzen ze novela edo zeren inguruko novela izango zen balizko novela hura, eta pentsatu nuen bahiketa bati buruzko novela izateak zentzua lukeela, baina benetan bahituta legokeena kasunetan novela bera izango zela. Eta horrek emango zidala baita ere, azkeneko urteetako, 50 urteetako Euskal Herriko gatazkari buruz oihartzun edo olako zertzela batzuk kontatzeko zeharka beti. Eta badu hirugarren motivazio edo motor bat ere badu novelak, eta da silueta hitza bera. Jende askok ez dakien arren, euskaratik dator silueta, siloeta, hitz berbera da. Eta horratzean eskutatzen da beste novela bat, dena etimologikoa eta dena siluetaren barruan dagoen istorioa. Silueta egia esan, ia hobea da ari buruz hitz egiteko, ura irakurtzeko baino. Ze ia edozer ahalmentzen du. Jakina, pentsatuta dago hasi eta buka irakurtzeko orden batean, baina ez dago zertan. Eta kritikariak badauden bezala, liburuak irakurri gabe iruzkintzen dituztenak, honekin ere gauza bera egin daiteke. Politenan ikuste dut dela iruzkin bat eranztea, ez? Alde horretatik bada liburu bat zabalik uzten dudana, iruzkinez osatutako liburu honi iruzkin edo kritika egiten dion orok, egingo du liburua edatu edo luzatu edo liburuaren parte bihurtuko da. Orduan bada gonbidapen bat liburu infinito bat idazteko, iruzkinik iruzkin, inoiz amaituko ez dena.